Jaiak ate joka ditugu, eta gaur hemen bildu garenok honako hau adierazi nahi dugu. Jaiak libre eta aske gozatu nahi ditugu. Dantza egin nahi dugu, tabernetan, elkarteetan, jaiguneetan, naiz kaleetan ere. Libre eta seguru ibili nahi dugu, egunez eta gauez. Etxera iritsi nahi dugu, beldurri gabe, mozkor edo ez. Kaleak eta gauak gureak direlako ere. Gaur bereziki, apirilako 26, ikusgarritasun lesbikoaren nazioarteko eguna izanik, boiera, sexu genero disidente eta emakumeok ongi dakigu zer den zapalkuntza ezberdinak jasatea. Eta horregatik ez dugu inore paituko, inolaz ere ez. Ongi dakigu zer den aizpatasuna eta elkarbabesa, eta horretan jarraituko dugu. Bestalde, argi utzi nahi dugu fokoa erasotzailean jarriko dugula. Ez dugula inolako erasorik onartuko, ez jaietan, ez jaietatik kanpo ere. Beldurra bando zaldatuko dugu, erasoen aurrean erantzuteko prest egongo gara, eta aurten bi hartatzegune berriekin kontatzen dugu. Osasunetxean egongo den kaseta, astearte, ostiral eta larun batean gaueko 10:00 goizeko 4:00 arte irekita egonen dena, eta horrekin batera Kaipsarekin, sexu indarkeriei arreta integrala emateko zentroa. 24 orduz, astean 7 egunez irekita egonen dena. Beraz zu, matxirulo, akosatzaile, maltratatzaile, bortxatzaile, manipulatzaile, baboso, erasotzaile, ez zara ongi etorria. Eta zuri, emakume eta sexo genero disidente, gozatu, barre egin eta dantzatu, libre eta seguru. Gora txantroako jaiak eta gora borroka feminista.